edo sasaioa azteko. Odei eta miren, atxamesez. Urteko azken eguna, abenduaren 31, modu desberdinetan igaro edezu ezuek. Zu odei, etxean egono izara gau osoan. Zuk berriz miren, kalean pasau edezu gau osoa lagunekin parrandan. Urteko azken eguna, abenduaren 31, modu desberdinetan pasatzen dute. Odei, etxean egon nahi da gau osoan. Mirene galdiz, kalean pasabe du gau osoan lagunekin parrandan. Urte zargau ez nahiko ez berdinak, dira zuta bion planak. Nik nahiago dut etxetik kanpo, ondo egitea danak. Eta zuk berriz familiakin, badituzu zeure afanak, ni bestela ere urtean zehar, nahiko aspertzen hau amak. Ni bestela ere urtean zehar, nahiko aspertzen hau amak. Ni familian gustora nago, zukaldeko txoko baten. Kalean denak beti bezela, edaten eta edaten. Urte zarreko gauko giroak, ez aldu nazka ematen. Inoiz kasurik eitez dutenak urte berri honesaten. Inoiz kasurik eitez dutenak urte berri honesaten. Urte zargaua faltxukeriaz, bete oida zuretzako, nahiago duzu sukalde bueltan, egon lasai eta bapo. Baina kalean aprobetxatu, leike gauzaskotarako, jende berria ezagututa, beste edo zertarako. Jende berria ezagututa, beste edo zertarako. Baina betiko mozkorrak dabiltz, betiko tabernen bueltan. Taula ibili baino etxean, hobeto nago benetan. Beste edo zer gauza esan dezu, nere irudipenetan. Beste edo zer egin liteke, beste edo zein egunetan. Beste edo zer egin liteke, beste edo zein egunetan. Baina ni behintzat etxe giroan, egoten naiz egunero.
ezkero. Gure etxean mozkor giroa, egoten da bai alare, eta ez pentsa irten ezkero, enaiz ibiltzen xuabe, beste edo zein egun hartuta, miren biok baparez pare, parrandalatza botako degu aitzaki beharrik gabe. Parrandalatza botako degu aitzaki beharrik gabe.